Joxan Hartzek zioen moduan, egoak ebaki banizkio, ez zuen aldegingo. Baina honela, etzen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Zuek ere, idazleak, egileak, sortzaile eta itzultzaileak, irakurleak, euskararen eta literaturaren egoak zabalik eutsiz, egan aldizkaria 70 urte betear izatea ahalbidetu duzue. Zuei guztioi esker da bizirik. Horregatik, gaur, euskal kulturgintza ere zorioneko dago. Eskerrak guztioi, hegaldi berri hau ezpailitzateke izango, egoak ebaki balitzaizkio. Eganek 70. urteurrena ospatzarekin batera, etenik gabeko aro berri bati hasiera ematen dio. Hizkuntzak eta literaturak batzen gaituzten talde berri bat abiatu gara aldizkaria gidatzeko. Belaunaldi ezberdinekoak elkartu gara. Ezaguerak uztartuz, aberastu baizik ezpaidu egingo, hala uste dut, eganek hasi duen hegaldi berri hau. Taldean datoz asmo berriekin, baina aldizkariaren izaerari eutsi nahian. Azken 25 urte hauetan eganen ardura eraman duten Luis Mari Mujika zenari eta Guillermo Etxeberriari, bi joaki hemendik gure eskerrona urte haietan guztietan egin duten lan isil eta eskerragatik. Gaur aurkezten dugun alearen ekarpenak dira horren lekuko. Eta ibilbide hau gogoan dugula, guretzat ohorea ez ezik ardura ere bada, euskarak esparru urria zuenean, 1998ko lehorte hartan sortu, hasi eta gaur arte modu jarraian heldu denari eustea. Ardura da, era berean, aurrerago eramatea. Urrats berriak emanez, aldizkari zientifikoek daramaten bidean jartzea. Kalitate ezaugarrien bidetik, literatur ikerketa lanentzat, egan leiho berri bat izatea. Eta gaurkotzea. Komunikazio teknologia berriak erabiliz, komunikate zientifikoan edatzea. Asmo berri horiekin abiatu gara. Egan aldizkari zientifikoen ohiko estandarretara egokitu nahian. Horren bestez, ahalegin berezi egiten ari gara aldizkariaren kalitatea hobetzeko. Batik bat, edukiaren, hizkuntzaren eta estiloaren aldetik. Edukiaren arloan, binakako ebaluazio sistema erabiliko da. Euskararen kalitatea zainduko da. Eta testuak euskaltzainderen arauetara egokituko dira. Aldizkariaren estiloari dagokionez, jatorrizko idazlanak aurkezteko irizpideak ezarri dira, eta argitalpenak bateratuko dira. Xede berri honetan, literatura arloko ikerketa artikuluak bultzatu eta argitaratu nahi ditugu. Aldizkarien izaera dena den ez dugu hautsi nahi, eta horren bestez, sortzelanak ere argitara emango ditugu. Oro bat, doktore tesien laburpenak eta liburu aipamenak. Beste diziplina bati atxikiak izan arren, literaturarekin ageriko lotura izan dezaketen lanak ere argitaratuko ditugu. Zabalkuntzaren aldetik ere bultzada berri eman nahi diogu aldizkariari. Garai berriotara egokitu. Eta urtero argitaratzen diren bi aleak, ekainekoa eta abendukoa, paperean ez ezik, sarean ere eskaini nahi ditugu.